Bereten gaude, hau Bakeira Bereteko estazioko beste zati bada. Beretek bereizten duna Bakeirarekin batez ere da Berete daukan lautasuna. Hemen alpino egiteaz gain fondo eskia ere egin daiteke, baina gaur guk mendiko eskia egingo dugu. Mendiko eskian, alpinoarekin konparatuz, diferentzia handienetakoa lehenbizi fijazioa da. Fijazioa blokeatu egiten dela. Lehenbizi igotzeko desblokeatu eramaten dugu eta jaisteko blokeatua. Botak ere bi posizio dauzka, igotzekoa eta jaistekoa. Bastoiak normalean ere teleskopikoak eramaten dira eta eskietan igotzeko fokal larruazalak jartzen ditugu eta gero jaisteko kentzen ditugu. Larruazalak igotzerakoan ez dugu usten atzera joaten, hola bakarrikan gorakagoaz, eta gero jaisterakoan kendu ditugunez, alpinon bezala jaisten gara primeran. Trabesian pixka bat bilatzen dena mendia da, ez? Mendia eta mendiaren gordintasuna. Mendia estazioan ez bezala mendi hutsa. Ez daukagu erremonterik, orduan igo behar gara gure kabuz, eta badago nor bilatzen duen paseo errez bat, eta nor bilatzen duen igoera handi bat, edo nor bilatzen duen igoera errez bat gero jaitsiera forte bat egiteko. Mendiko trabesian garrantzitsua da planifikazioa. Alpino babesten gaitu asko estazioak, ezta? Baina mendira goazenean egin behar dugu planifikazio bat bain nondik goazen, edukiko dugun eguraldia, begiratu behar ditugu ze kondizioetan dagoen mendia, abalantxa arriskua ze mailatan dagoen, eta guzti hori planifikatu behar dugu. Eta behin, eskursioa da txangoa hasi dugunean ere begiratu behar dugu eta jakin behar dugu pixka bat mendia irakurtzen jaisteko arrisku maila. Kirola egiten ari gara, kirola exigente bat, eta hemen ere primordiala da bai hidratatzea eta bai jana eramatea.